Aupa, Atzaldeon. Bueno, Mikel Txaburuke zoritxarrez, kartzelan idatzi banberan lehengoko poema liburu, zuzara orain txoria, eta bertan agertzen da poema ederrau, argiak itzaltzen dituztenean, eta bueno, espero dugu Aimarren eta nire saiu, aldagelan lagazkun tortillan altura neoti, ezta? Argiak, argiak, itzaltzen dituzte, imaginatzen ditu zerrak eta planeta. Argiak, argiak, itzaltzen dituzte, imaginatzen ditu zerrak eta planeta. Begirada guztiaren usaina eta igurtziak, azken boltzan sartutako. Izaretan, paperezko babioiak armi armek pilotatutako. Amara hunetan, marrubizko lastanan loak hartu aurretik ukitu nahi zaitu danean. Urik ez duten edalontzi urdinetan itxaso imagina. Itzaltzen dituztena, imaginatzen ditu zerranketan planeta. Argiak, argiak, itzaltzen dituztena, imaginatzen ditu zerranketan planeta. Begirada guztiaren usaina eta igurtzia, azken boltzan sartutako izaretan. Paperezko babioiak armi armek pilotatutako. Amara hunetan, marrubizko lastanan loak hartu aurretik ukitu nahi zaitu danean. Urik ez duten edalontzi urdinetan itxaso imaginatzen ditu. Zapureko latua izurtzen duzun malko bakoitzean musu eman nahi dizudanean izarretan planetetan imaginatzen ditu marrubizko lastanan loak hartu aurretik ukitu nahi zaitu danean. Urik ez duten edalontzi urdinetan itxaso imaginatzen ditu. Mi esker. Hau da, aiert goenagan itzakin, ura eta bakea, hori bidouta. Tunika urdinpean,
azala babesteko sandalia zarra oinazek zurratzeko milanek ezonean hainbat zauri josteko urrun zuen mugadixo eskua eman ziren bere burua orkesteko iritsi berria zela eta mehadutzeko galdegin dionean ze zuen beharrezko berak erantzun zidan ez zela gauza asko bioia lizarpean ogi pixkat jateko eta urputzu bat bakean bizitzeko ezagutu nituen kontu batzuk tarteko zertzu pasa zituen baraino iristeko muga baten ostean eta bimen dilerro urru zuen mogadixo kontatu zidan zamaura dintzeko bazuela garaia atzedena hartzeko galdegin dionean non behar zuen nobeto berak erantzun zidan errezela zateko gerrarik ezen lekuan umeeko lasteko urmael baten parean ametzeke dateko jibutin zela ezurra pausatu zituen oialen artean denbora luzean ibili ostean nia segin nahian gerran zedieten momentu idorreiei galdegin dionean ze zuen beharrezko berak erantzun zidan ez zela gauza asko bioia lizarpean ogi pixkat jateko eta urputzu bat bakean bizitzeko galdegin dionean non behar zuen nobeto berak erantzun zidan errezela zateko gerrarik ezen lekuan umeeko lasteko urmael baten parean ametzeke dateko. Placer bat izan da, ezkerrik asko, mi ezker.